Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzara betiko bizitzara. Egin dezagun otoinuz. Jainko ahal guztiduna, Kristo berbiztuaren izaera berria eman diguzu Pasko sakramentuen bidez. Egizu, gizaki zaharraren jokabidea alde batera utzirik, gizaki berriari dagokionez bizi gaitezela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Estebanek graziaz eta indarrez beterik mirari eta ezaugarri handiak egiten zituen herriaren aurrean. Askatuena deritzan sinagogoko batzuk, jatorriz Zirene, Alejandria, Zilizia eta Asiakoak zirenak eztabaidan hasi ziren Estebanekin. Baina ezin erantzun zioten haren jakinduriari eta haren hitzaren indarrari. Orduan, erosi egin zituzten norbaitzuk, honela salatu zutenak. Birauak esaten entzun dugu Moisesen eta Jangoikoaren kontra. Nahasi zituzten herria, zaharrak eta idazlariak, eta Esteban hartu eta batzarrera eraman zuten. Gezurrezko testiguak ekarri zituzten, honela ziotenak. Gizon hau ez da isiltzen, jauretxearen eta legearen kontra. Geurok entzun diogu esaten, Nazareteko Jesus horrek jauretxea suntsituko duela, eta Moisesek guri emandako ohiturak aldatuko dituela. Batzarren nagusiko guztiak begiratu zioten Estebani, eta honen aurpegia, aingeru aurpegia iduritu zitzaien. Jaunak esana. Erantzun salmoak. Doatsu jaunaren legean dabiltzanak. Haudiek esebitan ere aurka diharduten arren, ari da morroi hau zuk ezarriak gogo ematen. Zuk otsegian eretzat atsegin, zuk ezarriak ditut aurkari. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan beste itsasertzean gelditutakoak ohartu ziren, han ez zegoela txalupa bat besterik, eta Jesus ez zela ikasleekin batera ontzira igo. Baizik bakarrik joan zirela hauek. Bitartean ontzi batzuk etorri ziren Tiberiade estik, jaunak eskerrotoitza eginik, ogia jatera eman zien toki ingurura. Jendeak Jesus eta haren ikasleak han zeudela ikusi zuenean, ontzietara igo eta Kafarnauna joan ziren Jesusen bila. Itsasoaz beste aldean arkitu zutenean, honela esan zioten. Maixu, noiz etorri zera onera. Jesusek erantzun zien, egiaz diozuet, nire bila zabiltzate. Ez noski ezaugarriak ikusi dituzuelako, baizik ogia jan dezuelako eta ase zeratelako. Egizuelan ez ondatzen den janariagatik, baizik betiko bizitzaraino irauten duenarengatik. Gizonaren semeak emango dizuenarengatik. Honi egin baitio jainko aitak bere aitormena. Haiek orduan esan zioten, zertan ari behar dugu jangoikoak nahi duena egiteko. Jesusek erantzun, hau da jangoikoak nahi duen ekintza. Sinist dezaiozuela, berak bidali duenari. Jaunak esana. Gaurko lehenengo irakurgaian apostoluen
egiletatik, entzun dugu lehenengo irakurgaia, hau da, San Lukasek idatzitako liburu hartatik, eta agertu zaigu ideia bat, behin edo beste ere, agertzen zaiguna bestetan ere, liburu santuetan. Nahi behintzat, pixka gogora dakarkit, Susanaren kasua eta Danielek nola salbatu zuen halako akusazio faltsua egin ziotelarik. Kasu honetan ere, Esteban aipatzen digu, lehenengo martiria, eta aipatzen digu San Lukasek nola lortu zuten kondenatzea. Hau da, frogak eta bilatu beharrean, testigu faltsu pare bat eraman zituzten, eta esan genezake iritzi publikoa nola baite manipulatu edo kutsatu egin zuten. Eta denak konbentzitu zituzten, benetan Jangoikoaren eta Moisesen kontrako birauak esan zituela Estebanek. Garbi dago, gezurra zela, baino hoixe izan duzen emandako esan genezake motibua bera hiltzeko. Ez benetakoa zela kristaua zela, Jesusen jarraitzailea zela, eta horregatik nahi zutela zigortu beste Jesusen jarraitzaileak ikaratu ahal izateko. Eta horregatik asmatu zuten halako akusazio faltsua. Honek ere, pixkoat, liburu santuetan arkitzen dugu ze importantea den, egia bilatzea, frogak eukitzea, justizia nola baitere gailentzea, eta ez bakarra aurreneko iruditzen zaiguna, edo gehiengoak pensatzen duena, edo komunikabidek, edo ongi dago, esan genezake justizia egitea, baina justizia egin ahal izateko ere egia bilatu beharra dago. Eta liburu santuetan ideia hau agertzen zaigu zerbait alditan. Eta guk evangelioan entzun dugu, halako momentu ohizko bat, esan genezake, Jesusek holako asko izango zituen. Eta horietako gutxi batzuk aipatzen dizkigu nola beste ikasleekin, denekin ontzira igo, baizik bakarrik joan ziren ikasleak, eta bitartean beste ontzi batzuk etorri ziren, eta Jesus haiekin egondu zen, eta nola behite esateko garai hartako konversazio horiek aipatzen dizkigu. Eta lau evangelistatan konversazioei, tertuliei, Jesusen hitzaldiei garrantzia handien ematen diena San Juan dugu. Bestek ere batzuk agertzen dira, baino San Juanek kasik esan genezake mirariei, baino garrantzia handia ematen diela hitzaldiei eta Jesusek izandako elkarrizketei. Eta gaurko hontan entzun dugu nola esaten dien Jesusek bi ideia, eta honekin bukatuko dut, lehenengoa esaten die joanten zeizkiola guzti horiek bere gana gerturatzen zirela, esaten ziren ez ezaugarriak ikus dituzuelako, baizik ogia jan dezuelako ase arte, berak egindako mirarietaz ari zaigu Jesus. Eta esaten die, eta esaten digu, guri ere, guretzako ere balio baitute hitz hauek. Egin zazuelan ez ondatzen den janariagatik, hau da, mundu hontako janariagatik, baizik eta betiko biziraino irauten duenarengatik. Hau da, honekin ez digu esan nahi, mundu hontako janaria arduratu behar ez geranik, ez dezakegu modu hortan ulertu, eta kontra esan handi bat izango litzateke gaineko guztiarekin, Jesusek goseak daudenei jaten, jatera, gonbidatzen bai gaitu edo eskatzen bai digu jaten eman dezaiegula. Baino, bai ulertarazen digula, ondasun espiritualak, ondasun sobrenaturalak eukidan ditugula mundu ontakoak baino gehiago bezala. Ez kontrajarriak, ez dira batzuk ezin ditzazkegu kontrajarri, baino bai zein diren gorenenak, edo garbi eukidan dugu zein diren gorenenak. Eta bigarren gauza, esaten diguna da Jangoikoaren borondatea. Hau da Jangoikoak nahi duen ekintza, sinis dezaiozuela berak bidali duenari. Hau da, Jesusi. Eskatzen diogu guk hala egin dezagula. Beti sinis dezagula Jesusengan eta berak erakutsitako guztiaretan. Eta egin ditzagun orain gure eskariak.
gogoan izango ditugu, munduko 80 urtetik berako kardenal guztiak, kardenal elektoreak, etzi hasiera emango diote konklabeari jainkoak argia eta grazia ugari eman dezaien eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Sestao Zubitu familiko hildakoak eta Juan Jose eta Bernardino Ayerdi jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizu gure eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Igo bitezu gana jauna gure otoitzak eta opari eskaintzak, zure errukiak garbiturik, zure maitasunaren sakramentuak hobeto ospa ditzagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa hila eta eskainia izanen aldi honetan. Ura bere burua guretzat eskaintzen ari da beti, eta gure alde otoitz egiten, zure ondoan ura da opari bildotsa gehiago hilko ez dena, baizik eta betiko bizi dena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta hileru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok,
Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Florentzio gure hartzaileekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Sestao Zubitur familiko hildakoak eta Juan Jose eta Bernardino Aierdi. Arritzazu zure begiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaintzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita santua izan zure izena, etorri zure erreinua, egin beti zure zeruan bezetan urrean ere, imaitu zua horregunontako honira, barkatu gure zorak, guk ere gure zonunei barkatzen diogu zero, eta ez dutetan dira Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik hemen duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari eskar pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea elkarre. Jangoikoaren bitotxa. Hona hemen jangoikoaren bitotxa, munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila dituak.
egin dezagun otoinuz. Jainkoa guzti du beti erekoa, betiko bizirako sortu gaituzu Kristoren piztueran, ugari itzazu gugan Pasko sakramentuaren fruituak, eta isuri gure bihotzera janari salbagarri honen indarra, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Sí. No, ya que se berria, Ese me entró muy bien.